Hau ekipo, saio honetan posturologia landuko. Hau da, bizkarrezurra zuzentzia izango da gure helburua. Reedukazio posturala, bale? Hortarako, posizio bakoitza, bale, gutxienez 10 segundu mantenduko. Eta gehienez 30. Zeuen gaitasunan arabera, ados? Edo, berdin esan da, gutxi gora bera, nahi gozue, 6-tik 10 arnasketara mantendu. Bale? Urrengo seria landuko, bale? Ariketa ezberdinez osatuta, posizio ezberdinekin. Bale? Nun, esan dako denbora mantendu bikoen posizio bakoitzien. Eta ariketa hartien, nahi gozue be, atzeena 10 segunduko. Lehenengo ariketa, belaunan flexioaz, mokorran flexioa, eta eskuak belaunera ebatuta. Bertan mantendu. Bigarren ariketa, bizkarra zuzentzen du gehitxu hau, eta mantentzen du bebai eskuen laguntza. Jarraian, atzeren modura, belaunen flexioa, belauna extentzioa, eta mokoran 90 graduko flexioa. Bale, gogoratu, bale, korian garantzia eta mantentzia, bale, uskurdura minimo bat, bai? Jarraitzen dugu bigarren seriakin, laguntza barik. Kasu hontan aurreko posizio berdinak, baina eskue laguntza barik ingo, bai? Lehenengo ariketa, eskuak luze, esku muturra aukondua eta sorbalda alineauta. Bigarren ariketa, bizkarra jaz guztiz vertikal, eta hirugarrena, belaunan extentzioakin. 90 graduak mantenduz. Vale. Hau izen da lehenengo blokia, bai? Posturologiana. Ointxe goiez ja, luzaketa eta bizkarra zuzentzera bizkarran batezbe ergonomiarako, bai? Lehenengo ariketa, mokoran 90 gradu, flexioa, alegintzen gara ipurdia alik eta gehien hormara pegetia, eta belaunen extentzioa aldan gehien, bai? Bizkarra guztiz zuzen, eta gogoratu, zerbikalak bizkarrarekiko zuzen egoteko, okotza bularrera gerturatu, erlaxatu biharrak, eta bera bakarrik zuzenduko da bizkar ezur guztiarekiko. Mantendu posizio hau eta ostean hankak zabalik. Errepikatu, berriro, sekuentzia osoa, mantendu. Lehenengo, 90 gradutan, eta ostean, zabalik. Amaitzeko, posizio berdina, baina eserita. Lehenengo, ipurdia hormara itxatxita, 90 gradu, oinpuntak pixkatxo bat gerturatu, eta posizio hortan mantendu beste 10-30 segundu artean edo 6-10 arnasketa artean. Berdina errepikatu, hankak zabalik, eta sekuentzia osoa beste behin.
beste 30 segundu, eta beste behin, beste honetan. Hau izan da guztia, ekipo. Animo!